Erabaki hauek ez dira edozein gauza. Baina dudarik gabe ere saria badakar berarekin, eta da jendearen errekonozimendua, eta da batez ere kalera atera ahal izatea, eta jendeari begiratu ahal izatea irribarrea galdu gabe. Hori da gure administrazio kontseilua. Erabaki ez hitz egiten ari ginen, eta Iruñeko herriak erabaki duena izan da EH Bilduri berriro dagokiola Iruñeko alkateza. Eta orduan, horrela izan beharko da. Zuek gabe, gu ez gara deus, baina zuekin ez dugu mugarik. Lagundu iguzue, bidai ilusionagarri honetan. Eskerrik asko!